AOYA.info. Bueno, gaur hemen gaude, garaitzaileak tokatzen zaizkugulako langileei, osasun krisia oraindik gainditu gabe, krisi ekonomiko eta sozialaren ondorioak oso latzak direlako, eta testu inguru hontan ikusten duguna da kapitalaren interesak albo batera utzi eta pertsonak erdigunean jarri behar direla, bizitza erdigunean jarri behar dela, eredu berri baterako transizio bat egin behar dela, ez? Eta transizio horretarako ezinbestekoa da politika publikoen norabide aldatzea, 180 graduko norabide aldaketa bat behar dute, eta politika publikoen aldaketa horretan borondatean neurtzen duena aurrekontuen momentua izaten da, ez? Zentzu honetan, esan behar deguna da, Nafarroako gobernuak aurkeztu duen aurrekontu proiektuak gehiago daukala eredu zaharretik, eredu berritik baino, ez duela bermatzen politika publikoek behar duten norabide aldaketa hori, eta egoera hori ez da zuzentzen EH Bildurekin lortutako akordioarekin. Ez da zuzentzen, zelenik eta behin beharrezkoa da diru gehiago biltzea, zerga erreforma bati ekin behartzaio, eta herri honetan eskuina eta patronala dira zerga erreformari ateak itxina dizkiotenak. Eta gobernuak patronalarekin aurrez aurre ez jartzeko, uko egiten dio eztabaida horri, edo denbora luzatzen du praktikan eztabaida bera ukatuz. Beraz, esandakoa, lehenik eta behin diru gehiago biltzea ezinbestekoa da, eta bigarrenik dagoen dirua hobeto banatu behar da, lehentasunak berrantolatu behar dira, diru gutxiago bideratu behar da abiadura handiko trena eta azpiegitura alperrikakoetara, eta diru gehiago zerbitzu publikoak indartzera, zaintza sistema publikoa eraikitzera, edo enplegua eta babes soziala zaintzera. Horregatik, guk ikusten duguna da, ez dagoela indar korrelazio nahikorik instituzioetan langileok behar ditugun politika publikoak bultzatzeko, eta guk jarraituko dugu borroka sindikalak eta borroka sozialak pizten, eta jarraituko dugu kalean mobilizatzen. Guk ezkatu da gaude Nafarroan aurkeztu dien aurrekontu hauekin, esango nuke ez gaudela ados, ez diotelako aurre egiten lehendikan genituen zenbat arazoei, eta are gutxiago pandemia hontan dauzkagun arazoei. Esango nuke hemen Nafarroan aurrekontu horietan eta egiten diren akordio guztitan adostasun badagoela, kezkatuta gaude hemen alde batetik PSN, Geroa Bai eta Podemosek sinatutako aurrekordio horretan onartu dute hemen Nafarroan ez dela aldaketa fiskalik izango, eta hori da hain zuzen ere Nafarroko gobernuak EH Bildurekin hitzartu duena, ez? Egiten dela hemen Nafarroan ez dela aldaketa fiskalik izango. Eta hori adostasuna den enean guretzako albiste oso txar bada, horrek esan nahi du aurrekontu hauek mezu argia dutela, esan nahi digutena da ez dela zer aldatuko, eta gu gaude hemen justo kontrakoa adierazteko, esateko gauzak aldatu daitezkela eta aldaketa horiek beharrezkoa diela, ez? Orduan hori da gure aldarririk nagusia, ez? Esango nuke gauzak aldatu daitezkela, beste irtenbide badagoela. Guk gaur egun hontan, manifestazio hontan daukagun lelorik nagusiena hori da, beste irtera bat dagoela, gauzak beste modu batean dagoela, eta voluntade politikoa dela. Hola, Europa Soziala! Hola!